guztioi, gaurko herri saioan abesti honetan Xabier Solanak ongi dion bezala Goizueta herria ezagutuko dugu. Esan bezala, gaurko herri saioan Goizueta herria ezagutzeko aukera izango dugu eta horretarako lehen elkarrizketa bertako alkatearekin, Unai Loiarterekin egingo dugu. Arratsaldeon, Unai? Eixo, arratsaldeon. Zer moduz, mi esker? Oso ongi, oso gustora zuek hemen izatetik. Eskertzen da, guere bai oso gustora Goizueta herria ezagutzen. Lehenik eta behin gure ikusleak koka daitezen, azaldu guzu geografikoki zehazki non kokatzen den Goizueta herria? Goizueta kokatzen da Nafarroa iparralden. Nafarroan baitan kokatuko litzake mendialdea edo bezala ezagutzen duenakin, bino geografikoki Urumea baiara hasiko litzake hemen inguru hontatikan, eta Donosti bitarte hortan. Geografikoki Gipuzkorako joera bat edukiko ginuke, eta gure ohituratan ere hori asko nabaitzen da, bino Nafarrak ganez eta hau ere Nafarroa botako denez, gaude mendialdean kokatuta. Eta hori geografikoki, administratiboki, non kokatzen da o nola banatzen da? Administratiboki, Goizueta herri bezala hori iparralden eta mankomunatuta ditu izan bat eskumen, oso zaila da definitzea Goizuetan eremu konkretu bat izan ere, eskumen diferenteek daude mankomunatuta, bino ez da mankomunitateikan geografikoki kointziditzen dunikan. Orduan, gaur dauzkigu haintxe berta mankomunitate diferente, eskumen oso sakabanatuk kudeatzez arduratzen dianak, bino ez dutena kointziditzen horien plantan amankomun. Eta zein zerbitzu eskaintzen ditu udalak bere aldetik eta zein beste udalekin edo eskualdekin amankomunean? Udalak bere aldetik ohiko zerbitzuk inelituzke, zerbitzu administratibok, herri zainketak eta holako zerbitzuk. Nik bai bereziki aipatu nahi nukela udalak eskaini bino gehiago herritarrak eskaintzen duten zerbitzu bat eta dela suhiltzaile eta anbulantzia zerbitzua. Goizuetan osasuna arreta bai daukila 24 orduz, bino horren osagarri daukigu suhiltzaile eta anbulantzia zerbitzua herriko bolondresak iten dutena, 30 pertsona inguruko talde bat da, herrin bolondres edozein larrialdin aurren prest azaltzen dianak zerbitzu hori herrin alde emateko. Ez dut esan hasierako galdera, bino Goizueta oso leku sakabanatun kokatuta do, menditarte baten, erreka pasatzen dena bertatikan, eta komunikazio aldetikan oso txarra da. Egongo litzake Leitza ordu erdira eta Hernani beste ordu erdira errepiden, eta orduan olako larrialdin aurren oso zaila izaten da, hain garrantzitsua den azkartasun hori lortzea, ez? Eta olako egoeran aurren, guztut Goizuetarrak oso ongi ikasi dula antolatzen, eta elkartasun hori ematen gure herritarren artean, bizilagunen artean, eta holaxe sortu dira talde horiek. Udalan ardurapeko dianak, bino nik uste dut herrina dena zerbitzu hori modu zabalenen entzeintuta. Izugarri da zerbitzu hori izatea. Dudari gabe eredugarri zeate, ez dakit beste nonbait entzun dezuen horrelako kasuren bat, egon denik, o bakarra... Nafarroan beste suhiltzaile zerbitzu ematen duten herrik, bino ambulantzia zerbitzu hori bere hortan ematen dutenak, ez. Niko hain galdetu behar nizun, herriak ze zerbitzu dituen hobetzeko, baina hori ikusita ikusten dut gabeziaren baldin baduzu herrian antolatzen zaretela, eta moldatzen zeatela zerbitzu on bat eskaintzeko herritarrei. Bai, eta nik uste dut,
Hildo berdinetik oso esanguratsu dela baita ere, nola antolatu den herri osoa gasolinera bat sortzeko esan den bezala, gertuko natxun herrik oso urruti dauzkiu, eta ondorioz gasolina puntuk ere oso urrutik genitun. Bino herritarrak antolatu bat, pixko bat aztertu du situazioa, eta kooperatiba bat sortuta oain dokiu, herrin bertan gasolinera bat, pixko bat, nik uste dut, suhiltzaileen adibidekin zeituta, zerbitzua herrin eta herritarrakin eta herritarrantzako. Ikuspegi hortatik. Gero joango gara bai kooperatiba barrutik ezagutzera, nola funtzionatzen duen, eta pixka bat aldatuko dugu orain gaia. Jakina da, Nafarroako gobernu udal maparen berrantolaketari ekin diola. Eta, lege proiektu honen arabera, Nafarroa 12 herrialde izatera igaroko litzateke. Ze iritzi duzu honen inguruan, zertan eragingo lioke Goizuetari? Nik enteintzen dut, beharrezkoa zen aldaketa bat zela Nafarron. Lehen aipatu duan bezala, Goizuta mankomunidade ezberdinetan sartua do, bino ez dutenak kointziditzen geografikoki, eskumen bakarrak kudeatzen dutenak, eta orduan bai badela beharra, baliabidek optimizatze aldera elkartu, geografikoki ere eskualde identitate bat sortu, eta bide hortan lan egiteko beharra bat zela nabaria zen. Nik entzintzen dut gainera, herritikik momentu hontan beldurrak euki baditzazke gure olako aldaketa baten aurrean, ze orokorren ikusitu aurreko lege proiektu nola zian, herritikik baztertu eta desagertzerako bide bat oso nabarmen markatzen zuten lege hori, honek beste aukera batzuk irekitzen txu, egia da oraindik ere asko zehaztekoa dola mapa lokalan ingurun, entzintzen dut, gu izan ginezkela guztiontatik irabazten ere atere litzezkenak. Orduan zuen hausnarketa edo baikorra da. Bai, esan bezala asko duendik zehazteko. Enteintzen dut zehaztu beharreko hortan gu parte izango gala, guk erabaki beharko dula nolako eskualdea nahi duen eta nola antolatua nahi duen, eta bide hortatik gauza asko diteko, baina optimistan ez prozesu horrekin. Osongi. Goizueta herriarekin jarraituz, une honetan zein da herriaren egoera ekonomiko eta kulturala? Ekonomiari diokinez, bereziko nituzke bai udala eta bai bestelako iniziatiba pribatu. Udalari begira, udal aurrekontua sostengatzen da batez ere mendi esplotazioan, Goizutan mendi hektarea pila bat azkio, beretzen hektarea dutxo Goizutak, orduan hori karagarrizko masa da, eta hori kudeatzek gastu asko suposatzen urte askotan diru sarrera bat izan den bezala, momentu honetan gastu nabarmena da, izan ere mendiko sektorea oso gora beratzu da bila, hainbat gaitz medio, Goizutan dela markada bat hasi ginen, pinuen inguruko gaitz batekin, mendi guzia botzera behartu gino zena, eta orain, nola bete, bai udal ekonomia hori larritasun bat pasatzen nahi da, zailtasun hori ingatikan. Bino, urte haietako aurrezkin ondorioz remanente badauki udalak, eta alde hortatik bai nahiko situazio honen dola. Bestalde, Goizuta, enteintuta, iniziatiba pribatu hori beira, ikusten duna da, belaunaldi salto bateko aurre ataritan gaudela, ez? Badaudela hainbat negozio edo, pertsona batzuk jubilatzeko puntu dela edo jubilatzen nahi dianak eta ondorengo belaunaldin salto hori behar dula. Eta alde hortatikan, udaletikan bai bultzatu nahi ginukela autoenplegurako bidea. Enteintzen du, Goizutan bertan sortzen dian zerbitzuk oso ongi funtzionatzen dutela eta erantzun oso nepitzen dutela herritarran aldetikan, eta askotan kostatzen ziuna dela salto txiki hori ematea, ez arriskatzera, eta salto hori ez izateko hain beldurgarria edo hain handia, udaletikan nahi lantzen ordenantza bat, autoenplegurako laguntza bat izango litzakena, eta pixko bat ide hortatik ez, nola baite jende berrik, negozio berrik irekin nahi batio, erraztasunak alik eta errezen jartzea, ezta? Eta kulturalki? Kulturalki nik uste dut Goizuta oso herri aberatsa dela. Kontutan euki herri txiki bat gala, bino ere oihartzun handikoa Goizutatik kanpore asko gaitzen dela Goizuta esan, eta jendek igual geografikoki ez kokatuko, bino bai, ez da nahi jentzio herria, eta nik uste dut hori hemengo kultura eta hemengo festagira uste dut Goizutarrak oso festazale gala eta horren adirazgarri dela. Esango nuke oso giro honeko herria dela, kulturalki ere oso osasuntsu gaudela, egia da horbait ere eragiletan, herrin dauden eragile diferentengan jartzen dela ardura herriko
panorama kulturala sustatzeko, eta hori ere oso aberatsa dela, ez? Herritatik bertatik sortzen dialako iniziatibak. Ze evoluzio eman duela esango zenuke azken urte hauetan Goizuetak? Demografikoki, egia da gorabehera baten gaudela, esango nuke Nafarroako herritiki gehienak bezala, zoritxarrez. Joera nabarmena da, edo izan da hiritara jotekoa, baina, bueno, eta Goizuta bereziki zaharkitutako biztanlegon adierazgarri ere bada. Goizutan bizi den jende orokorren oso jende heldua da, kontutan hartuko genuke beste herritako populazioa. Orduan bai, gora beratsua sakoitik berako joera hori daukina dela, baina, bueno, optimista ere bar naiz eta ditzen zit, etorkizun luzea daukila. Osongi unai. Zein dela esango zenuke Goizuetaren potentziala edo aipatu diazu, festazaleak, herri parte hartzailea, igual hortik joko zenuke potentziala ere? Zalantzik gabe. Nik uste dut. Goizutarran potentzialik nabarmenena Goizutakiko lotura hori dela, Goizuta maitatzeko forma hori. Herri nortasun berezia duzue, bai. Eta Goizutarrak bat bestenganako harreman hori, gertutasun hori, elkartasun hori eta elkar antolatzeko gaitasun hori ere, bai. Eta igual beste herritan galtzen edo joan da, baina Goizuetan mantentzen da. Bai. Nik uste dut hori oso nabarmena. Eta, bueno, gauza honetaz hitz egin dugu, eta zerbait gabeziaren bat, edo aldatuko zenuken zerbait, falta zaion zerbait, herriari. Nik uste dut falta zaion zerbait egin gehiago, itxeko daukiun zerbait bezala ikusiko nukela, horrek esan nahi duelako ardura hartzen duela falta den hortan ekiteko, ez? Eta iniziatiba falta ikusi beharren aukera bezala ikusteko garatzeko hori. Alor asko izan litezke, ditzen zit, mendin beste kudeaketa bat egin litekela, eur esplotazioari bideratua ez dena, bestalde ditzen zit, lehenengo sektoren daukiula lanketa oso handi bat iteko, abeltzaintza, nekazaritza, Goizutan hain sektore garrantzitsuk izan litezkenak, hor bide luze bat daukitela iteko. Bestalde, autoenpleguaren aipatu didazu lehen, horretaz aparte, udalak badu proiekturik etorkizun hurbilean? Nik badut bat, ditzen zela bereziki herritarrak eskatzen dutena dela. Eta da, bidegorria. 2010 urte bitartean, intzen erreka bazterretik handion bidegorrin zati bat, lehenengo fasea bezala ententzuko binukena. Ze aldetara izango litzateke? Herriko zubi handitik hasi eta herri bukaeran don Maleneko zubira bitartekoa. Tramo hori. Hori da, eta esku hartzen daukiuna oain proiektu bezala da, Maleneko zubitikan Olatxobiko zubia bitartekoa. Entintzen du, jendek paseatzeko leku bat eskatzen dula, interes sozial oso nabarmena daukila, eta jendea ikusten da errepidetik nola ibiltzen den pasea, horrek sortzen duen arrisku guztikin. Eta Goizuta oso leku menditsua izanikan, leku xelaia eta persona heldu umeekin aisialdia lasaierren pasatzeko leku bat oso beharrezkoa dela, eta orduan ditzen zit hori dela, hemendikan eta legealdia bukatu bitartean herritarrak itxea lortzen badu bintzat, herritarrak asko eskertuko duten proiektu bat. Unai, zuk urte batzu badaramatzazu hemen alkate bezala, zein dela esango zenuke herria ondo gobernatzeko modua edo sekretua edo baldin bada behintzatu? Lehenik antabin gustatuko ilak aipatzea, hemen alkate bezala nola, baina nerekin batera talde oso bat dola atzetik ganez, eta oso garrantzitsua dela gobernatzeko momentu hortan lehenbizi zure taldekin gobernatzen zula kontutan eukitzera, eta talde lan baten gaudela hemen konturatzea. Eta talde lan hori ez dela indiferentea herriko beste eragile batek ikendunakin. Orduan, nik uste dut xumetasun hori, gertutasun hori eta jendea aitzea. Goizuta herri txikia da, gertutasun hori badauki edozen momentutan jendek kaletikan gelditzen zitoz, galtzen dizo gauza bat edo bestea, gauza bat eskatu, beste eskatu, eta nik uste dut aitze hori eta batez ere gertutasun hori. Eta agintaldi bukaeran nola utzi nahiko zenuke herria Unai? Zeure utziko duela pendiente joan gauzakin, bine uste hori gauza ona dela, ondoren hori lan hartzen ditealako, eta mugimenduan dudena seinale dela. Bine gustatuko leke ustera nik lana ongin duena sensazioekin, eta hori dintzat ala da makit, eta sensazioekin baita ere hartu nuna miokio usten duela. Oso ongi. Eta amaitzeko azken galdera bat egin behar dizut, nola definituko zenuke Goizueta herria? Alaitasuna, gertutasuna, antolakuntza eta
arrotasun eta identitatea handiko herria. Eta guzti horietatik bat aukeratzeko esango banizu, hau da, hitz batean definitzeko, bakit ez dela erresa, baina batean edo bitan. Nik arrotasunak ingelitxeko nintzake. Itzuntzit, goizutarra izatez oso arrodora eta hori oso esanguratxo eta oso sinale hona dela. Hala izan da beti, bai, eta jarraitzen duzu, bai. Mi esker, tarte hau eskaintzeagatik, eta goizuetako barroko gauzak erakusteagatik, xetasunekin, eta animoak horrelaxe jarraitu eta beste bat arte. Goizueta eta goizuetarrak ezagutzen jarraituko dugu eta horretarako hurrengo elkarrizketa Goizukop kooperatibako Inigo Elizegirekin egingo dugu. Arratsaldeon Inigo, zer moduz? Ongi. Oso ongi. Nik sekulako kuriositatea daukat. Sarean saltxeatzen ibili naiz, zerbait irakurri dut kooperatibaren inguruan, baina kontatu iguzuzuk noiz eta nola sortu zen kooperatiba hau? Noiz, gasolindegia bere irikia laizter urte bat egingo du, irailako 30, eta kooperatiba bera sortu ginen urte bat aurretikan, dela 2 urte. Hori da, eta egitasmoa urte bat lehenagotikan, hau denakin hasi ginean, ondela 3 urte. 3 bat urteia eta martxan gutxi gora bera urte bat. Gasolindegia urte bat eta kooperatiba urte eta erdi pasatu xea. Gasolindegiarena nola sortu zen? Behar bat ikusita hemen herrian gasolindegi bat izatekoa? Bai, beharraz, eta ikusten ginen azkeneko urtetan herria izela jesten, biztanle guari dagokionez, eta horrekin batera zerbitzuk ere ixten aizen, ez? Eta hor ikusten ginen, zerbait inbarra zela hori geldiarazteko, ez? Nolabaiteko herria sartuta dola zirkulo bizioso baten jende joten nahi da, zerbitzuk ixten nahi dira, eta aldi beren, arrazio horregatik jende gehiago joaten, eta hor nolabait ere zirkulo hori puskatzearren, pensatu ginen, hemen gauzak irekitzen hasi bertzela. Eta beharra handitako bat ikusten ginen, espalditik ikusten zena, zen gasolindegi bat. Eta herritar batzuk elkartu zineten eta sortu zenuten kooperatiba. Hori da, kuadrilla bat elkartu ginen zen, eta hasteko pixkan bat behiratzen, aukerak, nola, non, hori da, eta hola sen hasi ginen zen, eta emaitza da hausen. Eta hausen, hemen atzean dugun gasolindegi hau. Zenbat lagun zaudete bazkide une honetan? Bazkidek 182. Asko da, Goizueta bezalako herri txiki baterako asko da. Horrera ikusten da, herri parte hartzailea eta konprometitua zaretela. Bai, eta horre egin genitun. Lehen aipatu den lan talde horrek edo kuadrilla horrek, idea pixkot gauzatuta ginen, gorpuztuta ginen, antolatu ginen batzar bat, nolabait ere informatzeko, jenderi gure egitasmoa eta batzar hortara saldu zian 110 lagun, ez? Eta hori asko zen, asko da, ez? Benetan herriak behartzuelako edo nahi zuelako. Bai, eta sortu zen horrelako jakimina eta ilustio handia, ez? Horregatean, 100 lagun azaldu zian batzarrera, eta hor talde txorrek esango ginen, ez dago atzera pausurikan, ez? Eta horrek eman zigun indarra, ez? Okerrez banago, bazkide bakoitza diru kopuru bat ezarri zuen, eta horri esker hasi zineten aurrera ateratzen, ezta? Bai, diruarena izan da pixko bat simbolikoa, ez? Eta guk kooperatiba sortu ginen, azken finean, ikusten ginulako gasolindegi bat behartzule izango izutan zerbitzua. Denetako zerbitzu bat, ez? Ez negozio bat iteko gauza bat, baizik. Eta herrian, nola nahiko isolatuta bizigan, bai edo bai kotxe behar dugu, ez? Hemendikan lanera joateko. Orduan, ikusten ginen gasolindegia zerbitzu bezala behar zuela izan. Eta zerbitzu bat, martxan jarri izateko eta kudeatzeko, pentsatzen ginen hoberena zela kooperatiba bat. Eta orduan, kooperatiba bat sortzerako garaian, sozio bakoitzak nahi eta nahi ez bota behar sarrera bat, ez? Gutxiengo sarrera bat. Eta orduan da nahiko simboliko izan du da, bota den sarrera hori. Hortaz aparte, beste baldintzaren bat edo bazuten bazkidek?
ez, dago justu diru sarrera hori, gutxienengo hori, eta kito, eta orduan bazkide bakoitzak badu bere txartela, eta txartela horrekin gasolindegien dauki bestek baino merkexiago, gasolina. Baina edozein etorri daiteke, ez da, gasolindegi honetara? Bai, edozein tortzea bado, eta da gasolindegi bat asistentzi gabekoa, esaten dena, ez? Ez dago langile bat hemen marduna nahi eta nahi ez. Orduan, edozein tortzea bado, bankuko txartel batekin eta edozeinek hartzea do. Bazkide eta bazkidez diren arteko diferentzi bakarra dau, bazkidez dunak bere txartela berezia do, eta horrekin egiten duna da, zentimo batzuk merkexioago izatea. Hori da ezberdintasuna. Eta herrian erantzun ona izan du gasolindegiak? Ondo funtzionatzen ari da? Bai. Guk hau aurrera eraman izateko zenbaki batzuk behar genitun. Eta inkesta bat egin ginen herrian, zenbat jendek hartuko luken hemen erregaia. Eta ateatzen zian, 19.000, 21.000 litro, zetuko ziala, konsumituko ziala. Zenbakikin jarraituz, honek sortuko luken zorrei aurre inalizateko, kalkulatzen ginen 23.000 litro saldu beharko genitula hilabeten. Eta gaur egun gaude 26 eta 27.000 litro saltzen. Orduan, ondo dijoa. Osongi. Iazko urrian ere herrian inaugurazio jaia edo festare egin zenuten, ez da? Bai, inbarrazion, ez? Ospatzeko. Bai, jakimina hundia sortu zen, ez? Herrin, jakimina eta batez ere, hasiera baten jakimina poza, baino baita ere, ez dakit, eszeptizismo pixko bat ere bai, ez? Ezin sinistu hori, goizuta baten posible izango den edo ez, ez? Bai. Posible izan du da, eta irikitzeko momentu, festatxo txiki bat ere egin ginen, eta festatxo hori izan dut zen, bizkon bat, zuzendua kooperatibako kidei eta herria berari, sinistu zutelako proiektu honetan, eta berai ere esker, iriki delako. Hori da. Eta sortzerako garaian izan zenuten beste antzeko proiekturen bat eredu edo jarraitu zenutena? Bai, idea berez sortu zen, horre ikusi genulako telebistan, programa batean, Frantziko herri txiki bat, hor uste dute Alpetako herri txiki bat, goizutan bezala galduta dagoena, eta haiek ere horrelako beharra zauketen herrin. Orduan erabaki zuten kooperatiba bat osatzera herrian, gasolindegi bat iriki ahal izateko eta gasolindegia kudeatzeko. Eta hortik sortu zen idea, eta hemen zergatik ez, ez? Eta horrela hasi zineten, eta aurrera hemen gasolindegia sortzeraino gelditu gabe. Inigo, zorionak esan behar dizuet, proiektu honengatik, izugarria, eta baita ere eredu zaretela beste Euskal Herriko edozein txokotako, beste herritako zerbitzuak baita ere hobetzeko herritarren parte hartzea esker. Eta animoak eta ongi segi. Mila esker. Goizuetak herri sentimendu eta nortasun handia izan du beti. Bertako herritarrak, parte hartzaileak eta oso herrikoiak izan dira. Eta gainera beti oso harro agertu dira goizuetarrak izateaz. Gaur horietako bi ezagutuko ditugu, Monika eta Milagros. Arratsalde on bioi, zer moduz? Baita zuri eta ongi, zuek ere bai. Ongi baita, eguraldia lagun, zoragarri ikusten da gaur goizueta, Bai, oso politia dago gaur. Zuek, zu esaterako, Monika, izatez goizuetarra zara, betidanik hemen bizituzea? Goizuetan jaio eta goizuetan bizin naiz, nire demoguzin bai. Betidanik orduan? Bai. Eta zure kasun, Milagros? Berdin. Baita ere, goizuetar peto-petoa. Bai, goizuetar peto-petoa. Eta norako herria da goizueta, zuen ustez? Hiri galdera? Nahi dezuenak, zurekin hasiko naiz, Monika. Bueno, herri politxe da, eta tranquila eta gu kontentu biziga, hemen gogea eta guri dutzen zu hau gaineko ikan ez dela nione. Eta joan eta pixkot bakaziotan eta puskatan eta kontentu biltzen ga, nio berri zonara ditzen ga. Berriro gustora buelta goizueta. Bueltan torritzen ga, hemen gogea eta hemen gog. Danek izautzen txuta, bueno, denak adiskide. Hoi da. Eta giro handia sortzen da baita ere goizuetan, bai. Giro herrikoi handia da. Bai, herri guzia, elkar,
Zaten da, zeo zen nobede dematu beste, bino, gauza problema grabigan gabe, bate besteri, beti elkarri behitzen dio. Oain dañoz. Zure kasun Milagros, zu beti Goizuetan hemen kale inguruan bizitzu izan duzara. Ze ordun, bilakaera eta aldaketa asko bizituko zenitun hemen kalean. Bai, umetatik hasita, eskola hasi, eta hemen 14 urte bitarte, egon du nintzen, eta beti aldaketa izautzen dut 14 urtezkero oain daño, geina. Bai, ala esango zenuke. Adibidez gu gauden plaza hau izaten zen lurra. Eta hemen daitzen ginen eskolatik anatereta, tabatan, kanikatan, zuloa lurren inta, eta hola. Beti danikan izan du da oso herri kanpotik antortzen dena jendentzako oso ongi hartua izaten da. Leheno eta oain ere bai. Beti. Eta nik uste dut denak oso pozioten diala hemen egon da. Nere ustez, Zalantzarik ez da hori urruti xamar dagoela alboko beste herritatik, baina... Aislatua dola. Hori da, baina, bueno... Aileka batetik Gipuzkora, lehenbiziko herria, 25 kilometrora, eta gero Leitza dauku urrongo, Naparron barrenen, eta ora 20 kilometrora. Bino, beti izan du da alaia jendea, oso alaia. Ze jaten duzu alaitasun hori izateko Goizuetarrok, zein da trukoa? Nik uste dut jaitzetik handela hori, jaitzetikan. Oengo gazteperake, nik itxen haitzen ditet, nire semerita, joten diantokin, adibidez, Baldimadia kuadrilla berexik, herri difentateko. Bai. Beti Goizutarrak nabari dutela, alaitasuna, poza, eta... Handa biltzala ez da, beti... Horixe. Ez duela esan barrik izaten, ara Goizutarrak. Ja, tankera ematen zaiela, bai. Oso generria, oso goian patu nahi izan dudunak, jotengan, tokin joten gara. Enten oso maitasun horrek eraiken dio hori. Gurea bezala barakiu beste tokik ederrapa diala. Nio guretzako hau da txokorikan ederrana. Ze poliki hola entzutea, oso poliki da. Galderatxo bat, hemen lehen bilakaera aipatu dizut, lehen hitz egin diazue zerbait, hemen komertzio ugari zela lehen plaza honen inguruan, hori aldatu dela, kontatu diazu pixka bat, Monika? Bai, leheno zian tienda asko zen. Eta gure gazte demon, bazian modistak, bazian jostunak erakusten eitzen zianake, bazian, osea tabernake, bazian, barrak, tabernak, amabi, amairure behar bada, biluko nituke. Eta oain india atxu, asko. Itxi die. Eta gero baserritan leheno jende asko ginen. Amarrume, amaikume, beretzi ume. Hori aldatu zen. Eta hori bineo betxio baldin badia umek eta betxio bazian pekatu ikaragarritzen zen. Jesus! Kontzensuzten kongerregentako zintak eta Luis Marinak eta denak eta zaten zen, meten zen umea, 2 urten burura umekarri eta umekarri. Gu gara ginen amaika zenide. Eta bizi modua diferente zen. Oain ez bezala, oain orduan ditzen zen, eskolan ebiltzen ginen eta 14 bat urte arte eskolan, eta gero denak lanera, atetzen zian, zenidek esko ginen, eta gero soldau euskako diru itxeko, anaiek eta 14 urteetekan aurrera basora, orduan etzen fabrikek etuen bezala eta basoa joten zian. Geroko dirua behentzako itxeko, soldau jo martzuten 2 urtetan, eta sobratzeko. Gero asko joan zian kanpora, eta bertan ezkonduta gelditzuke, anaiak, ioak, denatatik. Familia rondia ginen, txeko perrez, atxatamakin, eta harto pila bat. Harto bat giztuta zer den taloa. Bai. Gero baberra nahi, makina bat jandako izango zeatzen da. Txendiateko, no, oitako jo talo. Nik itxen izautu jut. Maika zenidetik gan izautu jut, maika zenide atxatama, amairu eta atxona, 14. Eta denok etxe baten onbio beharko zuen baserrie. Bai. Bino orduan binak alo itzen zen. Oain berriz kuarto baten bat, eta iten dat, orduan berriz kuartotan. Oain leku sobran baita, Monika. Bai, eta orduan zaten zen kuarto baten 2 ue, eta lau, kuarto bakotxen, atxatama, berez kustu. Eta txikinak siaska zaten zen. Eta etxe hondik eta, dena bizimodua, begiak eta, ardipilak eta,
mantenu egiten genuen itxeen, ja herritik etzen, orduan huiken etzen ja erosten, eta gainera hui ematen hasi zenen ere demon, presionamendun ematen zen, hui bat, hui erdika bat, familie guzintzeko, dora gaxozo nantzeko, do zarrantxo nantzeko. Eti talo pila. Earki aldatu die garaiek, Goseik ezken osekulan pasatu, baina nahiko gaztaiten genuen, taloa, nikoa, baberna urte guzikoa. Beti etxeko produktukin, zeonakin, garaikokin, oida. Beti etxeko zerak, produktu. Bueno, plaza ezagutu deu, hemendiken hasi gea, baina bueno, ni herrie ikusten jarraitzeko irrikitan nao. Pareja, emango nazue? Ikusiko du, bai. Jarraituko deu? Bai, jarraituko du. Beira, nire kason, Bai. bizenide bakarrak. Bizenide ezin. Biezpa, bakarrak. Kasu berezi izango zen, garai hartako, ezta? Gure kale guzien gu bakarrapi. Gainekon, bedetzi, 10, 11, 13, 10, 8 denakola. Eta gu bi bakarrakina. Eta biek neska gainera. Neska gainera. Ordu izaten zen gainera, maiorezkoa esaten zitena, beti mutila behartzen lehenbizikoa. Eta gainera ora, gero itxeen aurrera seitzeko, tola. Eta gure kasonez zagoen, bi neska ginean. Eta ordu, biek moldatu behartzko genuen, eta esaten ziten nire amari, bere lagunak eta hola, ez noski beti bino, hola, konversazioak eta gero gustatzen bai ziten hola pixkot botzerare eta ze lastima, mutilikan ez izatera. Beira amakiek nire amak kontestentzen ziten. Neskak harrapatuko txuzte motilak, egon lasai. Ta ala izan altzan. Claro, ala izan. Bueno, pareja, guazen herri ezagutzea. Guazen. Milagros eta Monikarekin Goizuetako zubia hondiraino etorri gara, txipitxapa, kontaiazue bikote, ze oroitzapen, ze pasadizu ekartzen dizu honegek gogora. Zuri adibidez, Milagros? Nire kason, hor atzek elden dauku edifizio bat, itxe bat, hor izaten genuen eskola. Eta eskolatik anatera eta lasterka, 11etan izaten genuen rekreoa deitzen genuen. Bai? 11 erdik arte. Eta lasterka etorrite diltzen ginean, katarrepikaka, badakizu zer den katarrepikaka, denuke jakingo. Behikitxutu eta rapatzen alkar. Ara! Gero, zerak, ukitu errekaka, lasterka jonta bat ukituta, gero bestea tokatzen zena ukitu zen arrekarren besteri, eta hola. Eta pote kare bai, pote hartu, pote zintzilik ez, nola da hoi? Pote bat hartu, barrenen harriko eskorrak sartu, itxi, zanpatuta, eta jarri denak, eta bate pote hartu. Tora, bota atzera, eta denak pote hor hartzera, jo martzun, hartzunak, pote azuna berriz atzera. Urrutira botzen ziten, eta gaineko denak itentzian gorde. Tordu ni martzun. Pote, eta 3-4 aldiztan ora jo, eta bilatu, lasterka. Haze festak izaten zeritxuenak, ez da? Gero sokakine bai, sokakin jarri, eta bat eta bi, eta sokan zenpatu biek, eta handenak. Igual, 15 denak batzutan asertu eta bestetan hor txebiltzen ginen, oso politia zen, oso politia zen. Eta haume asko garai hartan. Asko garai hartan. Eta gainera, irakasle batek zauzkin igual, 30 o 40 person ume, enteintzen. Tarki martzitun 3 edo 4 klasetara man. Claro, baserritarra general entortzen zian gehienak neun. Berriz atzera uda berdin itentzian, gelditu zergatikan behi aurren eta golden eta bilbartzuten. Lana izango zutelako behin uda berria esita, ez da? Orduan gelditzen ginean herritarrak oso gutxi gelditzen zian. Beste batzut hortzen zian, urte guzin, nio gehienak itentzian hori. Gero gaixok itentzian, piskotatzetu. Eta airi erakusten, iten ginozterik gero, haundinak zeintzian, haiek batu txiki nahi di, kartiliak. Elkar laundu orduan. Hori da. Hori tentzun, irakasle lana hori izaten. Oso ondo. Eta Monika, nahi txoritxo batek esan ditzuek, astoan da jiste zinetela zubi honetara baserritik. Kontatu diguzu? Bai, Jesus. Astoa izaten genuen eta enkarro gitera, gero errotara, irinera metera, errotaan izaten zen, errota bat, han beste bat izaten zen.
eta asto hartzen genuen hartoa, eta eramatzen genuen gotxe irina. Gero enkargu, zaten dien men anilu batzuk errin bezian astok lotzeko, zere batzuk, astori motorotil dut batzeko, eta aitan dut batu astoa, eta enkarrokin, eta gero astoan bialeketan batu enkargu, eta martxa, taka, atzetxera. Gero urtera, eta astokin, eta bi horrekin, dena bizi modu zen, hola. Eta gero bizkarren askotan, gamitik nituen enkargu. Hartuta, lea, espazan asto kartzeko añado, astoa, mendirera manaiol beste lan batera. Eta orduan, hartuta, bizkarren, handikoti, 3 kilometro bai, baserrira. Zeinak esan behar zizun, Monika, olako aldaketa bizituko zenunik, edo, bueno, biok ere olako aldaketa bizituko zenuenik? Ez egon imaginatzen, Oaine gustatzen ziu, niri gustatzen zit. Fabrika nahikoa da, Niri gustatzen zit, oaine zera, gustatzen zit, baserrira. Egon baserrira jotera, oaine gustatzen zit, eta ezin baldin mote ez tokintan launtzeratare, bai. Milagrosek aipatu duen bezala, Leitzako fabrikan ere lanen atxudetzea. Bai, 27 urteinen ez Leitzako fabrikan lanen ni. Bai, makina bat. Goizeko leterten jeki eta postako sortu eta gainera iten ditun ordu bikarte konpazio bat ere iten nun, fabrikan ordu. Eta gero, estra maten ziaten, horrez estra, estan bertan bazkaldu, eta arratxoko marrak erte. Beste saioa. Ordu pilarra, beste saioa. Txe, bat erosin nun, gizona hiltzi zian, ora pagatu banun, bihume banitxun, aigazi banitxun, kolegio eraman itxun, bat donostira, beste puentela reinera, bihumen, eta neurre lanera. Ihun guziko martxa. Bai. Eta horixe. Ez zeaten makume makalak, Horixe, bizi modua. Hala tokatu zen, eta jainkori gerrazik. Oain launtzen diat, ega xok eta joten naiz, eta horixe, eskondu zian, eta hilo bat xoke bat jut, eta behar duanen joten naiz, eta gainiko tortzen naiz, eta hola biltzen naiz. Bueno, bikote, herriko beste txokoren baterako itxiko diazue baita ere, ezta? Bai. Nahi tuzunak berako txiko dizu. Goike txurri aldero ere. Vale. Goiko iturrira ekarri nazue orain, zetoki lasaia, polita, gainera hemendik goizuetar guztientzako ura hartzen da, ezta? Bai? Nola funtzionatzen du Milagros? Beira, leheno, herrin bertan, itxe guzitan, ez hemen zen urikan izaten. Enten eta ni oroitzen itzala, 1940 jageinatara asimentzian sartzen tuberitan. Nik itxen sekulan konturatu nintzen ezaura duan ezkero gure itxen beti ura izan du da. Dino itxe batzuk bazian ez zutena. Eta oain berriz denatara eramana da. Dino jaio hemen iken da ura eta deposituk hemen daude inak, eta herri guziko ura baserritan ezikan, baserritkatako bakotxapen depositutuzte, hemen dikan erameken da. Eta gero, labadero bat ere izaten zen, zubin puntan hor, zubi haundin puntan, eta oain ere ordo, den arreglatuta oso polikiapatua. Orduan emakumeek iten zian, itxen generalen ura zutenak etortzen zian. Nere ama sekulan ez, bino tortzen zian, eta iten zuten arropa garbitu astelenero, guada esaten ziten, ora iten zuten. Barreino beten kartzen zuten, beratzen patulemezina, eta gero plasta-plastaan, dena urkorrientea jukitzen zen beti, hemendikan eramana izaten da. Eta guain ere, berritua izanagatikan berdin dio, askak lengotia, ordu nintakok. Ordukok, mantentzen die. Dena, mantendu da. Zure kasun, Monika, askotan etorria zea honean, goiko iturrira? Segulan ez. Ura eramatxera bai, erritik gano, hola, nio gainokon, baserrin guk bizaten genuen labadora herriña, herri guzia, oso guzintzako, sortzi bat itxentzako, mendiko etxion, eta barrio alkaintzuin, doizena. Eta denak angarbitzen nituen arropa, labadoran joan da. Barriñon eraman, brun, eta gero, kotxoiek eta fiesta horren garbitu bertzenen, mantak eta aston eraman,
karga handi zutelako, eta ston garbitu, karri, ston gainen patu, eta sekatu. Unara, hau herrikontzat kotzaten da, gu baser nintzen dutxu. Ura errak eta ura nahikoa. Hoi da. Nik bestalde entzun den, Monika, honea otxure zala nobioarekin eta etortzekoa, eta horrela da edo? Bueno, herriko umek akaso torko zen unara, arbola intarten eta azpinta, ilunbetan eta musu eta beste matxeko, akaso baino, gu bideen nahiko demo izatuko, no? Ordu erdibatoko bidea baserrioteko, bideen musu matxeko, nahiko demo. Musuteka ukitxuketa demo. Edo zen gauza, Honea torri beharri gabe, hoi da. Honea torri gabe, eta honara herrinkok, konpaziora, ez zutena plazan erdino nahi bino. Oain libre da, oain plazan erdin eta tabernan eta barren bertan. Baitare. Libre da. Lehen ozaten zen gordeiska, gexo, beti gordeiska. Bilberzaten gure. Zuek lagune zeate ez da? Ezkontzeko demone, oain ikene gordeiska nobioke. Gordezka. Zera. Beldurra, beti Egia da beldurra. hori, hori egia da. Beti beldurra. Zuek lagune zeatela esan diazu ez da? Bai. Eta oinez buelta itxeko edo elkartzen zeatela aipatu diazu baita? Bai, paseo koskor bat beste doitzen txun, noiz nahi. Ordo, Bai. adibidez patua bide gorria deitzen zion, Bai. bino badaude baita ere itxe batzuk eta haik ere badaukite kotxen joteko bidea. Ara, Bai. nio gainekon da oinezkontzako eta bizikletan tolebiltzeko. Dao, hemen, sandu, zubia handia, da urrongo zubia Hernani aldera Bai. zozela handikan pasatu eta da tortzentza berrizatzera zubi hontara. Berrizatzera, elizan atzea barna, joan, eta bido hiru buelta ikentxugu. Albaldima da eunero. Eunero albaldima da. Oain beroa eta iken duen emon iluna barren, generalen. Eta neun berriz goizio. Iluntzeako ez da? Bai, hori da. Ilundu aurretik. Hori da. Ta peska truken ta gombestxetan te hone seiteitxetan ta su esarria zitzen denen su gara ritzen dute horiek eta jonta su nonton antxe. Zutondon, goxo-goxo. Ze ba, ez da, zera bakarra. Itxez aparte, hola, soziodadetik bat zera Bai, batu bat. Han, lehen oiken Noiz duen nahi beti egu jotin ta konservakota. nitxen bezala zioten ez pentsatu. Bueno, nik apuntauko etoi, negu hontan bisita itxegoa zanduko naiz. Bai. Zutondoa. Amine gotzoira, barko zon majetetxetan. Bizu biten duzte, bakoien Niko eta somatxe beste dut. behanta. Barkatu. Nike bai, bino. Zara, ni bi belaunatatikan opetua egon du naiz, eta lehen bizikoa tokatu zen, bera oso pizkorra zola, eta bera laguntzen zian. Teintzen zu? Nere senarrak ebai, bino nere senarra ez zun, hola, erozin gauza ikeko beti antzon. Bino, pena nun, neure ganka, Biarrengon hori. Hautsi biarrengo txanden honen opezi orduta, neure zilerru edo zen aukustera joan izan. Alaba den, residentzira, biarrengo delauna, ora pena nun. Oso matxe dut. Orden tokatu zen. Hola segi dezazuela. Persomatenik zaten baldin Ez kasertzen, ez da, haitzen ga, bie bulle mina zertu ez gaitan, ez da bine. Bie berritxuka, bino, zaten baldin bari, badakit, konfiantza badut. Elkarren konfiantza, erosten gauztan da. Honek nerekin ere. Erosinen karbuto biarro baldin badata. Itxetik anola asko atetzen nitzanan, teintzen, inoiz ez naz izan du gaina, teintzen. Gero artista da. Eta artista ze artista. Bai, pixkot artista da. Ez ziozula kasu ikin honek asok, Inora, zerbeti ongi izatetik. Inora, ez. Ne John izan du bana izan konpazura, estutusun baten hilieren usten do. Pintatzen laundure, bai. Deneako balio duen emakumea orduan. orduan. Zinin baldin badute intzan duit, frankotan ta berriz edaketik nendiala, eta... Bueno, bikote. Erozitan, denetan da artista. Itxen dena intzan dudut, Denetan artista da. Kapatu zi, Bai. ni kanpon ez du lanikani, ni gaztetan non beti josten Beti nahi zera, naiz. erakusi ziten, txenta guberriz bete kanpolaneko. Kozinen eta josten. Baserrin, Orduan kanpolan. gainera hori zen. Zerana, bero maistra batek egin onden itzan. Bera izan duzen hemen nire maistratzenekoa, hemengo motil batekin ezkondu zen, eta arrekin egon duen izan Beti errekumeak eta berak kasita. gaur egun ere ikaragarri matxe dut, txut, eta ikere bai ni. Eta adibidez, haiekin ziaten niri, gura sopezelexe erakutsi. Gure ama aritatxari etxe ziten inportekan, dirukarez mantare. Nino, ongi erakutsi. Bai, hori da. Berantzi altza. Kus paratzute gero herrin, Horixe. herria Eta gero josten pukatu, gu betidan ikan izan dugu nun, baserria, nondia ez, kale baserria.
Gure atxal rezolanen ikentzun lana, amak ikentzun, beti. Guk ez, guk ikengo nun, josten, bestea berriz kamarera itzen zen, eta hola. Herriko Leitzen gustatzen ziziun, ikaragarri. Herriko beti izaten zian. Leitzen, bai. Gaur eune bai. Baitare. Gure umek liol torri dira. Horik ez dikite loiken leitxu gabe. Entzen altzo, hori da... Ohera juna horretik beti liburue. Beti. Bueno, bikote, espero dut denbora asko nola zeitzea biok, oso politia izan da zuek ezagutzea. Nada zenuten, guainikan frontoi edo pixkat kuskoin, jonbean, badia. Gauza politia Urrengo baten, zerbait utzi behar da baita. Mil esker herri erakusteagatik, garai bateko kontuk eta oaingo kontatzeagatik, goizuetan ingurun. Gelditu zeizkiu seguru aski baitare, beste baten. Hola hitzeki dauke, ondoa eskerrik asko zue onera torri eta gutaz. Bai, plazerra nerea, Bai. Ongi segi. Berdin, gauza bera gexo, gauza bera. Ikusleo, gaurko herriz herri saioa amaitu beharrean gaude, baina Esne Beltzaren gotxi abestiak dioen bezala, goizu eta alboan izanen gaituzu beti. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.